Joseba Barandiaran gabon, Adrien Zelaia gabon. Badira gainera zenbait kaunta, bueno, hauekin eta zuekin, Pentsa, zuei ere begiratuko dizuet eta kontu bat, nazioarteko diru funtsak hirukoiztu egin du 2014rako Espainiarako hazkunde aurreikuspena. Atentzio eman dit, aipatu delako euroguneko aurreikuspen hoberena edo izango dela, Banku Zentralari gainera eskatu dio neurriak hartitzala egoera berriaren aurrean, baina atzo bertan, jakin genuen Letoniaren ondotik Espainia dela Europan ezberdintasun handiena duen herrialdea. Orduan zertan aurreratu dugu edo nola ezkonduko ditugu hazkundea eta desberdintasuna? Hazkundea gauza bada, aurreikuspenak beste bat, aurreikuspenak desente gehiago eta azkarrago aldatzen dira gainera hazkunde datuak baino, bai irakurri dut Espainiako eta Kanadako aurreikuspenak direla azken aldian gehien aldatu direnak. Eta, hazkunde jakin batek ez dakar nahita ez berarekin, errentaren banaketaren gaineko beste edozein kontu, ez? Zuk izan dezakezu hazkunde ekonomiko oparo bat, eta errenta banaketa oso desberdin. Baina hartuko dira askotan nolako titularrak iristen zaizkigunean herritarroi pentsatzen dugu, hazkundea, hazkundeak esan nahiko du, Adrian, langabezia kopurua apurka bere honera etorriko dela, desberdintasuna ez dela hain handia izango, baina ez dirudi hori bere alakoan aldatuko denik. Aurreikuspen eta ikusi egin beharko du nazioarteko diru funtsarenak betetzen diren, ze azkeneko bodaran, batzutan ez dugu asmatu beti ere. Aurreikuspenak hirukoiztu dire, baina 0,2, 0,6 da. Hirukoiztu, baina kontestu oso zehatz baten, eta ondino Espainiako gobernaren aurreikuspenetik bera. Zuek zerbait erantzien nahi duzuenean sartu, ez dago nik esan beharrik. Lan harremanei buruz, Adrian Zelaia, adegik hemen bertan, azpimarra gehiago ekonomiari buruzko berezia egin genuenean, jarri zuen mahai gainean eta esan zigun azpimarran, adegik lan harremanetarako formula berri bat edo bide berri bat irekiko zuen. Lehengoan, xehetasun gehiago eman zituzten, eta sindikatuen aldetik kritika handiak jaso ditu, nolabait beraien papera saihestu nahi duela edo pentsatuz, eta horretaz aparte, bestera batera egin dituela gauzak esanez. Zuk nola baloratu duzu, nola ikusi duzu adegik mahai gainean jarritako proposamen hori? Nik uste behin eta berriz esan dela, ondino proposamen hori zehaztu gabe azaldu dela. Hau da, kontzeptu batzuk jarri dira mahai gainean, eta sindikatuentzat keskatzeko kontzeptuak izan direla. Adegik bere webgunean eta zabaldu duen dokumentazioen artean irizpide sendo bat, irizpide serio bat ukitzeko nahiko ez dira. Batez be, dira kontzeptu orokorrak. Niretzat arduratzeko kontua izan da, batez be, kontzeptu horien atzetik, emon diren arrazoiak edo azaldudan diagnostikoa. Nik uste dut ez dela diagnostiko egokia, bestetan aipatu dugu, baina adibidez diagnostiko horretan behin eta berriz aipatzen da alde batetik lankosten arazoa. Eta esaten da, arazo estruktural bat dako herri honetan lankostekin. Baina, saio gure egin genuenean, ondorioztatu genuen etzala alakorik. Claro, eta Aierzak berak ez zuen horrelakorik esan. Adegiren dokumentoetan proposamen honen atzean agertzen den diagnostikoan, esaten da, espresoki, hemengo lankosteak, Espainiaren lankosteak baino altuagoak direla, arazo bat moduan. Eta argi dago, beti esan dugun moduan, lankosteak 20% altuagoak direla, baina produktibitatea 30% altuagoa. Lankosteak hemen altuagoak dire, izan behar direlako altuagoak. Txarrago, ekonomiarentzat, ez bakarrik sozialki, ekonomiarentzat txarrago izango litzakela gure lankosteak bajoagoak izatea. Bigarrena, sindikatuen jarrera. Badakit, azken hamarkadetan modan egon dela, gerota gehiago sindikatuak kritikatzea. Baina, nik uste datu horiek ikusita, pentsatu behar dugu, gure sindikatuen gogorkeri horren atzean zer dagoen. Ez dauden baldintza objektiboak nolabait justifikatu da dela jarrera hori. Eta objektiboki, gizarte honek, zen punturaino ez zuen behar horrelako jarrera bat. Ikusita, jarrera horren ondorioz, sozialki oso arrakastatzu izan dela, baina ezke gainera, ekonomikoki lankosteak ez dira kokatu behar ziren lekuan. Beraz, igual jarrera hori ez badaukogu gure lankosteak bajuegiak dira, eta orduan, azten gara beste
produzio estrategia baten, prinsipioz kaltegarri izango litzakela, bakarrik lan kostena bera lehiatzen. Orduan, nik uste diagnostikoa ez jat bat ere gustatzu, gainera lotu dan, nolabait, orain egiten dan planteamendoa lan erreformarekin sortu dan kontestorekin, nik uste diagnostiko nahiko oker baten oinarritzen ari dela proposamena. Hori bai, ondinoz dakigu konkretuki zer proposatu behar da. Atentzia mandidan gauza bada, Eusko Jaurlaritzan Tapia sailburuak proposamenaren alde edo egin zuen, eta aburto entzun dugu, etzegoela adegirekin bat esaten. Horrek zesan nahi du? Ni bat nator pixkat aburtorekin esan du. Lan harremanak beste modu batera antolatzeko 3. bide bat, edo 4. bide bat saiatu behar bada, hori zilegi da, eta kaso una, eta gen beharrizko ere bai, baina noski, hori ezin da oinarritu solaskidetako batean deuseztapenean, ez? Eta pentsatzen dut sindikatuek euren papera defendatu nahiko dutela, naiz eta bestalde, akaso adegik dakarren logika ere, egin batean ulertzen dudan batipat esaten duenean, zenbait negoziak eta jetxi beharko direla tokian tokiko enpresako errealitatera, zenbaitetan konbenioek eta eragin dezaketelako sektore baten barruan oso egoera ezberdinetan dauden enpresek baldintza berdin batzuk ere aurrez aurre izateaz, eta horrek ere badauka bere zentzua, baina ez beste solaskidea deus ez zatuz, baizik era kaso beste giro bat piztu. Zerbait erantzi nahi? Nik uste dut joku zaila dagoela. Euskal sindikatuak nik uste dut pixka bat ajornamentu bat edo eguneratze bat egin beharko luketela zenbait gauzetan. Eta bat nator lehen Adrianek esan duenarekin. Eta bestalde, Jaurlaritza hor erdian dago beste rol bat jokatzen. Orduan, nik ez ditute zenbait enpresario adegiko batzu barne bedeinkatuko inundinora, uste dut, pixka bat gudu zelaia, ero joku zelaia aldatu beharra dagoela. Adrian, Bai, baina oso ondo aztertu behar da noren aldetik. Hori da. Igual azterketa serio batekin eskero, topatzen dugu benetako arazoa ez dagola sindikatuetan, baiz eta igual gure egitura instituzionalean eta gure instituzionalekin batera nolabait beste sistema produktiboan oinarritutako ekonomia batetik hainbeste kriterio, hainbeste referentziak hartzeagatik. Eta igual hor sortzen dauen desoreka konpensatzeko modu bakarra sindikatuak izan dire. Hori ondo aztertu beharko enduke. Joan dan astean egin genuen Txema Gizasoldaren dimisioaz, Adrian Zelaia Lourdes Ideiagarekin aritu nintzen, egun hartan gurekin tokatu guzalako arratsaldean Azpimarran, berak bere esplikazioa eman zigun, berak esaten zuen gainera okerrezpan dago Lourdes iruditzen zitzaizula logika baten barruan zegoela bere dimisioa, kakotxarteko logika baten barruan. Baina bai behar bada itxaroten zena, ez espera, ez nahita, baina bai logiko samarra hortik, arlo hortatik. Zuk nola ikusi duzu? Bueno, igual logika mediatiko bat badago, baina ez dut uste hor beti horrelako gauza baloratzeko orduan ikuspegi etiko hartu behar da kontutan. Ikuspegi etiko batetik ez dut uste oso bidezkoa izan danik Txema Gizasolarekin gertatu dana. Enpresa askotan egoera kritiko bat oso zuzenki lotu daiteke estrategia konkretu batekin edo agintari baten mandatu konkretu batekin. Baina ez da Fagorren kasua. Fagorren kasuan izan dira urte asko, estrategia asko, ejecutibo asko pasatu direnak. Aurreko gunean batek galetu zuen, dimisio orain, baina MZ-ko lehendakaria izendatu zutenean, Fagorretik pasauta, eta hau batez izendatu zuten. Eta hori gia da, zergatik gertatu zen hori. Ez salako lotzen Txema Gizasolaren figura Fagorren gertatzen ari zadarekin. Nik uste dut, orain jabete hauetan sortu den kontestu mediatikoan, logika mediatiko horretan bai sartzen da logika soziologika gura da zuen. Ez duzu uste, Adrian, kooperatibismo mundua ni baino beto ezagutzen duzu, eta nolabait ondala klase dirigenteen artean olako endogamia puro bat eta espansio estrategia bat izan duela zerak Fagorrek kanpoan edo erostik eran bere denporan edo eroskin eta pixka bat hor Euskal Herriko kooperatibismoaren zenbait espiritu, nolabait esateko aldatu denetik ez dala sortu hori
Eta barruko desoreka bat ez da sortu dirigenteen artean? Ez dakit konkretuki zen desoreka ipatzen ari, argi dago ez dakit iritzi ezberdintasunak egon diela. Eta ziurazki txemak izasumaren dimisioan atzean alde batetik dago hori Fagorren parte hartzearena eta behin eta berriz aipatu da egun hauetan egon daitekela bai barne desadostasunak taldeko ejekutiboen artean. Ez dakiko hori oso ondo zein punturaino. Baina ez dakit hori oso ondo zelan lotzen dan espansio estrategiekin, igual dira beste faktore batzuk. Zerbait erantzun nahi Lourdes, azken kontu bat hitz egin behar dut. Nik uste dut etikoa ez dela planteatu hola, nik uste dut berak ikusita bere ibilbidea nola zijoan eta gainera bai ustailean izendatu zutenean aho batez bai, baina gero hortik lehenengo erreskate bat eta gero ondoren beste bat hor beste negozioen, beste kooperatiben nola baiteko gogortasuna edo berak hori sentitu dut. Nik uste dut berak bere pausua ere eman duela. Forzatu baino gehiago bere aukera ere izan dela. Eroskiri buruz ere hitz egin behar dugu. Batetik eroskiren preferenteen inguruko epaiketariko bat hasi delako, eta hor badaudelako Joseba kaltetu batzuk eta egoera konkretu bat bizitzen ari diren pertsonak, eta beste alde batetik une honetan eroskirentzat hilala bizikoa den zorraren birnegoziaketa bat ere jokoan dagoelako. Bai, bi gai ezberdin dira, ez batetik dago eroski beraren martxa eta bilakaera eta zorraren birnegoziaketa eta gainera birnegoziaketa horri baldintzatuta egin den truke eskaintza bat, zorraren zati bat barkatzea dakarrena eta bar, eta gero bestea da nolabait auzibidearena, ez, eta auzibidea ni ez naiz oso auzitegi zalea egia esan, eta hor abokatuentzat irabazia segurua da. Hor bestela bi alde daude, nolabait esateko, hiru esango genuke eroski, bere bete beharrak edo egitekoak goitik behera bete dituenak, gero daude finantza bitartekariak, hor zalantza gehiago dago, euren egitekoa ondo bete ote duten, ez dut uste orokorrean esan daitekenik iruzur bat izan denik, baina bai kasuan kasuko beharrez bezalako salmentak, eta azkenik daude kaltetuak, ez? Eta kaltetuen artean ere guztiak ez dira mota berdinekoak izango da iruzurra jasan duenik nolabait ere, baina beste alde batetik ere irabazio paroen epelean goxo bizi izan denik ere bai, ez? Eta orain gertatu denarekin sustua hartu dutenak. Eroskirentzat hilala bizikoa den zorraren birnegoziaketa, Adrian? Bueno, bai, gai diferenteak dire, baina eroski berak CNMV-en, Komisio Nazional de Merkatu de Soberanosen aurkeztutako dokumentazioak lotzen ditu. Nolabait azaltzen dau nola orain planteatzen horien truke edo eskaintza hori ekarpen horiek trukatzeko oinarrituta dagoela erakunde finantzieroekin duen negoziazio prozesuan. Bueno, prozesu hori ondo aterako da, ondo atera bardalako. Hau da, eroski behar dau zorra birnegoziatzea, hainbeste salmenta prozesu oso handi baten sartu behar dalako, prozesu horren ondorioz balantzea berregituratu behar dan eta aurrera jarraitu alizateko zorra birnegoziatu behar dau derrigorrez. Orduan, negoziazio prozesu hori eroskiren arabera, igual 6-9 hilabeteko kontua izan daiteke, gora berak egongo dire, baina nahitaezko kontua da, akordio batera llegatzea, modu batekoa edo bestekoa.